Giroan, hirugarren gelditu ondoren, 27 urteko Mikel Landa murgiarrak Movistar Team taldeagatik fitxatu du. Hau da, estatu mailako World Tour talde bakarra eta 2 urte sarituko da bertan, taldeko lider bezala bere agintzeko kapazitatea erakusteko aukera izanik. Pilotari dagokionez, atzo jokatu zen Labastidako txapelketako finala, eta Urrutikoetxea eta Larunbe atera ziren Garaile, Irribarria eta Merinoren aurkako partidan. 22-14 gelditu zen partida, Urrutikoetxea erabakigarri batekin jokoan. Bestalde, Atletikeko mutilak Grezian daude jada. Bihar Panathinaikosen aurka jokatuko duten joaneko kanporaketa prestatzeko prest. Partida 8:30 izango da, Apostolos Nikolaidi zelaian. Talde bilbotarrak emaitza on bat bilatuko du, datorren astean etxean lana borobiltzeko eta Europako txapelketara pasea lortuz. Azkenik, Retabet Bilbao Basket taldeak fitxaketa berri bat egin du, Ricardo Fischer. Inkorporazio berri honekin, hasteko dagoen denboraldi berrirako talde sendo eta indartsu bat eraiki nahi izan dute. Fischer, 26 urteko jokalari brasildarra da, eta bere aurkezpenean taldeari irabazten laguntzera datorrela adierazi zuen.